Oindala urte batzuk, konfiantzaren pedagogian murgildu ginean, ikastolan espazioa dagokionez eraberritze handi bat inginuan, eta bertan espazio oso aberatsa sortu ginuan, umien mugimendua, mugimendu askea, zirkulazio librea, adina asketa horredanak bermatzeko, eta gaur egun ikusi dugu hori oso aberasgarria dela motrizidadeari dagokionez, baina engabeko hausnarketan bizi ganez ikusi dugu pauso bat aurrera joan ginkela eta konturatu gaba espazio aberats bat ez dela nahikoa aurraren garapen integral osoa bermatzeko. Koltxonetak, espalderekin ez da nahikoa eta orduan berreskuratzea nahi dugu psikomotrizitate saioak, era trinkuan. Eta honek emongotze ikasliei eguneroko taldian biziko deben espazio eta emozio berri batzuk, nun material konkretu batekin eta psikomotrizistaren begiradapian jarraikortasun bat emango daben saio horrek nahi dugu benetan berrartzia. Eta horregatik ezinbestekoa da gure talde profesionalian psikomotrizistak eukitzia, honek dakarren danakin, formakuntza sakon bat, tituluduna, esperientzia, jakintza, motivazioa, gogua, mundu aberatxe ontara murgiltzeko eta benetan umiek merezi da ben hau eskaintzeko. Ezkerian ikusten duguna psikomotrizitate saioak emoteotzela kontestu finko bat aurrei. Dago material bat, baina hortaz aparte dago dinamika bat, zehatza dana eta saio guztietan errepikatzen dana orduan umiak. Inaldituzteren planak, aurreatu aldabe informazioa, eta hainbat gauza, gero hortaz gain material konkretu badago, espazioaz gain, laguntzotzena jolas hori garatzen, eta garrantzitsuen ikusten dugun igual da, laguntalde berdin batekin egoten dela harremanetan saioak aurrera junala. Horrez bermatzen dago rolak aldatzen jungo diela, harremanak garatuko dituztela, eta ezin dio dela gatazka badago momentuan beste espazio batera iezin edo aurre behar dutzela gatazka horrek dakarren ikasketa guztiak. Eta hortaz gain garrantzitsua pentsatzen jauna dela, heldu erreferente, Maitek aipatu ezala, titulodun bat, jakingo da bena pixkat, psikosaio baten gertagoaldien gatazka eta egoera anitzak, bai gatazkak harremanetan, baina baitxa gatazkak norberak bere mugimenduakin edo bere mugekin topatzitxun gatazka horietan esku hartzen dakina. Garri eukitzea zein dan gure bidea eta zein dan gure apostua, momentuan ez dauku baliabide nahikoa, psikomotrizitate saioak dien bezala, psikomotrizista profesional batekin bermatzeko gela guztietan. Orduan, oin momentuan, psikomotrizista terapeuta bat daukou eskolaz kanpoko ekintzak eskaintzen, Markel dala, baino, bai ikusten dugu ikastola bezala gure ikusmira egon biala ikasle guztiengan. Ikasle guztiak eukitzia aukera psikosaioak jasotzekoa. Orduan, gabizitzen apostu handi bat, plantilla berak formakuntza murgiltzeko. Ni LH-ko gorputz hezkuntzako irakasle izan da bete eukidot jakin bat edo gertutasun bat motrizidadiak. Baina lankidei entzun da, psikomotrizistak diren lankidei entzun da, zelako motivazioa eta zelako grinak initzen den berba horren inguruan, erabaki neban aratau jutia. Motrizidadetik psikomotrizidadera pasatzea. Bai dagoela hor movimentu bat eta motivazio bat pizten dabela zugan, esateko, bide hori azteko, prozesu hortan azteko gogua sortzen dago. Eta ni hasinez luzaro psikomotrizitate eskola, prozesu horren hasiera nago, eta beste batzu dare bukaeran, beste batzuk ja psikomotrizista die, eta orduan gure helburuetakoa bai da aurren garapen integrala bermatzeko psikomotrizistak formatzen jutia mugimendu gelasan horri beste bide bat emoteko.